Euskal Herria irratian kultura arloa. Gain begirada. Aurrera doa ekaina eta amaitzen ari zaigu ikasturtea. 2007 eta 2008 urteak hartu dituen ikasturtea. Ikasturtearekin batera amaitzen ari zaiguna irratialdia. Han urrutian, oroimen dauneko lausota erdi galduan dago 2007ko udazkena. Udazken eguta udaberrian, hoiek hartu baitituzte, hilabete eta urtaro hoiek guztiak kultur arloaren ibilerak. Urrutian, han urria. Aste-zaste, hemen kultura errebiste egiten, Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera. Geldialdia egitea komeni da noiz edo noiz. Atxartu, atzera begiratu, eta zer egin dugun azaletik baldin bada ere berrikusi. Eta ikusi duguna kulturgintzarena arlo zabala dela, molde eta adierazpide ugari dituena. Adibidez bertsolaritza. Urrian erakusketa batean izan ginen, hemen Iruñeko Alde Zaharrean Tafalla jauregian, Bertsotan Blai izeneko erakusketa. Eta hor gidari izan genuen Unai Elizazu. Alde batetik transmisioan inguruko panel bat badago. Bertan adierazten dalarik bertsolariaren belaunaldietako kategoria ez dela eten. Txirrita bertsolaria zan. Eta bertan ikusiko dugu argazki eta bertsoen bidez nola txirritak azken batean Maialen Lujanbiorekin kantatu duen neurri batean, ez? Ez dira sekula elkar ezagutu, baina txirritaren kantu laguna zen Uztapide kantatu zuen Lizasokin, da Lizaso Maialenekin kantatu du orduan, hor badagoela ari bat, biak elkarrekin sekula kantatu gabe ere, badagoela harremana, ez da nabari da hori, eten hori ez da gertatu bertsolaritzan, eta eten hori ikusten dugunez bertso eskoletan, da datozen bertsolari belaunaldi berrian, kate horrek iraungo duela, ez? Gero dago beste panel bat, adieraziz nola bertsolaritza egokitudan garaian garaiko egoeretara. Alegia, ez dela igual bestelako mundutako improvisadorek ezagutzen dugun hori ez, igual geraturik daudela garai bateko beraien kantukeran edo kantatzeko moduan, baizik alegia bertsolariak gaur egun kantatuko du gaur egun gertatzen ari denari. Ez zaio bertsolariak ez dio helduko orain dela 40 urte gertatutako historiari. Horregatik da oso herritarra bertsolaria, horregatik da oso gertukoa, horregatik da horren maitatua bertsolaria. Azken baten gaur egun kantatzia 36ko gerraz alperrik dalako. Jendeak, gauza historiko ez bezala, gaur egun kantatu behar dena da, gaur egun gertatuan berri horren inguruan, edo jendearen kezka sortu dezaken horren inguruan, ez? Eta pixkat hori adierazten da panel batean, eta ere adierazten da panel horretan nola bersoak zer lortzen duen, normalean hitzekin lortzen ez dana. Euskararen bidez adierazitako kulturaren adierazpenak izan ditugu geure kultura arlo honetan. Baina Euskara batzutan mintzabide izateaz gainera mintzagai, aztergai ere izan dugu. Honela, esate baterako, sakanako izkeren araberako idazkera batuaren liburuaren egilea Jose Luis Ergoziarekin. Azken batean da, sakanari begira, bertan baliatzen ditugun euskeran bertako zaugarriak baliatuta, proposamen bat idazkera batu edo jotzeko, ezta? Eta gainera, hemen bertan sarreran esaten duan bezala, izbait idazkera maila batean ofiziala edo egin behar dugunean, ofizial maila batean esaten duan bezala, beti, nik ere pensatzen dut beti batu erabili behar dugula, baina horrek ez du esan nahi gure herriko edo gure izkeren ezaugarriak baztertu behar ditugunik. Eta hori zuen ere, txokokerietan erori gabe, ez? Bertan erabiltzen dugun euskeraren ezaugarri nagusienak ere, nik uste dut erabili beharko genituzkela ez da horrela gertatzen. Normalean beti jotzen dugu
forma estandarretara, eta dudan askotan horregatik iruditzen zait, adiniko jendeak eta ez duela behar bezala ulertzen ezkera batua. Ja, jauzia, saltoa, saltoa batetik bestera, zubia den beharra, sumatzen. Nik uste euskara batuak behar duela oraindik ere jantzi, eta behar bezala jazteko hartu behar ditu hizkeretako edo herrietako hainbat eta hainbat ezaugarri. Gero estandarizatzen behar dira, forma horiek guztiak, baina nolabait ere toki desberdinetako hiztunek ere nabaritzeko euskara batuak ere baduela bereekiko hurbiltasuna da, eta hori da hau proposamen bat alde horretatik. Eusko ikaskuntzaren babesaz, aupadaz eta elkarlanaz ari gara Euskal Herri irrati honetan kultur arloaren lanketan. Ta erakunde horren beraren ekimen da ekinaldien berri eman izan dugu noizbait. Hor dago adibidez Jakiunde antolamenduaren sorrera. Eusko ikaskuntzaren Jakiundea kulturgintzako erakunde berri horren lehendabiziko albisteak eman dizkigu Javier Retegik, Eusko ikaskuntzako buruak. Jakiunde da asmo berri bat Eusko ikaskuntzarena. Azizan bere gestazioa orain dela 9 urte, baina ontsen bukatu da. Da akademia berri bat sortzeko asmoa. Akademia zientziak, letrak eta arteetako akademia berri bat, da izango dara bere eginkizuna Euskal Herri guztian osoan. Bai gure Nafarroan, bai Ezkidegoan, eta baita iparraldeko Euskal alderdian. Proiektu bakarra, 3 arlo bereixi edo hor zerrendatzen dira, zen entenditu beharko da, bakoitzak bere egitura beharko dula, zientziak, arteak, letrak? Ez da non hazik, Batzuk izaten die, arlo batekoa bakarri, baina hau da denen arlokoa. Azken baten begiratu behar da akademiko munduan, da zientifiko munduan, eta baita kultural da arten munduan, ze utzuna dagoen gure herrionetan, eta ze aholko eman eiken etorkizunera begira. Dartako da nik uste nahaziak izatea aberazgarria dela. Batzuk izaten die akademi batzuk, gauza batekoa bakarri, baina hau da nahazia eta gauza askotakoa, da zientzia askotako anitza da. Zen martxa eramanen duen, honek bere prestaketa eta aurkezpenian, aspaldizkotik datorrena, ja heldua dago, aurkezteko moduen, plazaratzeko moduen. Bai, guzti, zati, gure asmoa izan da, azken batean, olako ekintza bat ez dira irtene, jarraitzakin, bai Nafarroko gobernuakin, bai Madrideko gobernuakin, gure asmoa gazaltzeko. Hore kontorik eta inbinoan olako reglamentu sakon bat, lehenengo hasiera baten Eusko ikaskuntzaren barnean kokatuko gana, baina asmoa da beren nortasun juridiko izatea, akademia ezela. Da izan du, olako hasiera bat eta jaioera bat eta urte batzuk Eusko ikaskuntzaren barruan egongo dena, baina gero beren nortasun juridiko hartuko duera akademia oso sortuak. Eta hori prest dago, da gure datorren astean, 25ean, da gure asmoa hori lehenengo bilera egitea, akademikoak direnekin, eta martxa jartzea, bere martxa hartzeko, datorren astetik aurrera. Nafarroa dugu geure jardun leku. Nafarroa eta herri beraz arduratu gara. Korellar batek, Korellako beste seme baten berri emantzigunean adibidez. Los vascos en la ribera de Navarra, en la obra periodística de Diego Pascual Eraso, izen burua duen lanaren da liburuaren egileak eman dizkigu azalpenak Javier Sainz Pezonagak. Bere haurtzaroan eta bere gaztaroan Korellan bizi zen, eta hor bizi zen giro ideologikoa zen, hori nik navarrismo baskista, nafartasun, euskal nafartasuna, ez dakit nola deitu, eta noski ideologia horren sortzaileak baziren Kampion, Oloriz eta Asociación Euskara de Navarrako partaideak, ezta. Orduan berak ere lagamazadako gidoa bizka bat ezagutu zuen,
Eta orduan, momentu hartan, nafartasuna ez zen euskaltasunaren aurka jarria, ezta? Zen, oso herriberan ere, zenbait periodikutan agertzen da, arko garaian, las provincias hermanas, eta holako espresioiak ibiltzen ziren, ezta? Eta orduan, berak ideologia horrekin joan zen Bilbora, eta hor berak izaten du, konturatu gabe ni nazionalista nintzen, abertzalea nintzen. Ez zen haustura bat bere navarrismotik, bere nafartasunatik, euskaltasunari bidean, ezta? Orduan, baina noski, berak ikusten zuen baita ere horko giroan edo Bilbon edo zenbaitetan herribera menospreziatzen zela, ezta? Gutxiesten zela. Orduan, hori alde batetik. Eta beste alde batetik, eztabaidak izan ziren nazionalisten artean, ea nola bideratu propaganda Nafarrora. Kultur arloari gain begirada ematen ari gara, ikasturte honetan eskaini ditugun ataletan topa daitezkenak berrikusiz. Euskara berriro, oraingo honetan Erro Ibarko eta Ester Ibarko hiztegiaren egile Orreaga Ibarrarekin. Lehenagotik, mezkirizko alaba honek eginak ditu Erro Ibarreko euskarari buruzko beste ikerlan batzuk. Orreaga Ibarra. Aurrekoak izan dire, alde batetik hizkera, Erro Ibarko eta Ester Ibarko hizkera, eta hor aztertu da dena hiztegi ezarezik. Hori alde hortatik. Orduan hiztegia aparte utzi nuen oraingo. Eta gero beste bat erderaz izan zen lengua, kultura y costumbres. Orduan hori lan divulgatzailea izan zen, eta hori liburu gisa. Gero artikulu ezberdinetan atera ditut alde batetik etxe izenak, mezkirizko toponimia aztertu nuen, gero lanak ere etxe izenen bilakaerari buruz izan dira. Bi aran hoietan, eta baita antroponimoez ere beste lan artikulu solteetan argitaratu. Erro Ibarka, Ester Ibarrera ere jo duzu hain, hiztegi lanetara. Hiztegiak egiten nean eta beti galdera edo ez da egiteko arrisko horratzien dago. Horrek zesan nahi du, hiztegitan bildu beharra, euskararen errealidadea iraganeko kontu daute da Ibarro horietan. Ez zedake hori gustatuko, hori aipatu dut, alde batetik ez dela etorkizunari, iraganari bakarrik begiratu behar, bino altxorra beratz bat joan dela, edo itzaltzen ari dela, erabilerakin batera. Erabilerak aldatu dira usadioak, nekazaritzari, abeltzantzari loturikoak, eta bizimodu hori joan da, eta horiekin batera hitz mordo bat. Hau da, adibide jarriko bagenu gaubela errango bagenio bati, hau da, belatorio, bai euskaraz eta erderaz adierazi beharko genioke nola hildakoak egoten ziren etxean eta zer egiten zitzaien. Horai, iturak joan aldatu dira eta horiekin batera hitza. Ez da aspaldiko kontua hiztegiarena, zeren aurrak matrikulatzen dira bai Zubirin eta baita Garraldan ere euskaraz ari dira ereduan gehientsuak, baina lexiko hori mildu beharrezkoa zen. Kultur errebista da, geure kultur arlo hau, eta irrati aldia, irrati aroa, bukatzen ari zego, 2008ko uda honen bezperetan bai gaude. Iritsi baino lehenago, gain begirada bat, errepaso xume baten moduan. Gertatzen baitzaigu irratian, gehienetan unean unekoa bizi dugula, eta behin joan ezkero aio. Bidean zer ikusi dugun, gogoratzeko ariketa egin liteken ez edo noiz, eta horretan ari gara. Ondarea kultura da, bizimodua, aurrerapen teknikoak ere, hoiek guztiak kulturaren parte baitira, eta ondarearen atal bat garraio bideak. Hemen herrialde honetan izan diren trenbideetako bat iratikoa. Agoiztik Zangozaraino, Iruñetik noski abiatuta joan da etorrian ibiltzen zena, tartean Irunberri. Eta iratiko oianetik enborrak egurra uretatik iristen ziren da Agoitzen urgainetik hartu trenean sartu.
Merkantzien garraioa, bidaiarien oroitzapenak, trenbide eta zerbitzuaren inguruko agiri eta argazkien bilduma Urralbeitiko udaletxean dago, Artiedan. Eusko Ikaskuntzarekin izenpetu duten elkarlan hitzarmenak lagunduko du lan horretan. Garazi López de Etxezarreta. Iratiko trenaren inguruko ikerketa sakon bat egitea. Horrela izan, Fernando Galde ikerlaria dokumentazioak biltzen, jendeari elkarrizketak egiten, argazkiak biltzen, eta gaur aurkeztu duguna izan da lan horren fruitua. Hala ere, esan beharra dago, lan hori bizirik dagoela eta aurrera ere osatzen joango dela noski. Beraz, ze lan den aurkeztu duzuena? Lana bera da, Iratiko trenaren historia biltzen duen fondo dokumental bat. Alde batetik jasotzen du trenaren historia, noren ekimena izan zen tren hura hain zuzen ere Europan bigarren tren elektrikoa izan zena martxan jartzeko edo ze pertsona izan zen ura abian jarri zuena, eta pixka bat ze rekorrido zuen, ze tarifa, ze prezio, ze gora bera izan ziren inguruko udalekin eta bar, eta bukatzeko bilketa lan guztiontan jaso diran dokumentu gehienak transkribatu dira eta bata bestearen jarraian kronologikoki kolokatu nolabait historiaren logika hori jarraitu ahal izateko. Eta bukatzeko horri gehitu zaio argazki fondo garrantzitsu bat 120 argazkitik gora jasotzen edo biltzen dituena. Uste dut alde batetik nabarmendu behar dela Urralbeitiko udalak bere gain hartu duela Iratiko trenaren inguruko ikerketa bat egiteko ardura, baina inondik inora Urralbeiti baino aratiago dijoan lan bat dela, eta hain zuzen ere Iruña Zangotzarekin lotu zuen tren bat izan zela, eta Pirineotik ateratzen zen, basotik ateratzen zen egur guztiari irtenbide komertzial bat emateko aukera edo bidea egin zuela. Orduan nik uste dut zonalde guztiarentzako oso garrantzitsua izan zela. Ikasi ditugunen artean bat da biraoak lan akademikoaren gai izan daitezkela. Euskaltzaindiaren egoitzan madarikazioak entzun ditugu, maila akademikora goratuak. Aurkezpen saioan, Nafarroko biraoak biltzen dituen liburuaren aurkezpen saioan, lanaren egiletako baten azalpenak Patxi Salaberrirenak. Agitz gutxi landu da gai hau, eta hori izan zen hain zuzen ere lana egitera bultzatu gintuena. Egia da badela liburu bat, Irainka izeneko liburu bat bada, baina holako zerrenda moduko da, eta irutu zitzaigun oraindik ere usune hor zegoela eta nolabait bete behar zela, eta horrek bultzatu gintuen Nafarroko gobernuari ikerketa proiektua eskatzera. Diru pixka bat eman zigun eta urte terdian egin genuen lana. Eginta gero hor zegoen eta pentsatu genuen kajoian ez zuela deus egiten, eta orduan harremanetan jarri ginen Pamelakoekin lana aurkeztu, eta ikusi zuten argitaratzean merezi zuela, eta hor dago, horren guztiaren fruitua. Andresek erranduen bezala, hemen biltzen diren datuak gehienak ahozkoak dira, Nafarroakoak eta ahozkoak. Badira ahozkoak ez direnak ere, baina ahozkoak ez direnak hiztegi dialektaletatik atereak dira. Horrek esan nahi du ahozko datua direla, ez gu bilduak, beste norbaitek bilduak dira, baina hala ere ahozkoak direla, ezta. Hemen zakrea edo biraua edo madarikazioa edo juramentua aipatzen dugu, eta jakin duzu hori oso adira zabalean hartzen dugula. Oso adira zabalean, badira hitz bakarreko zakreak, badira esaldiak, badira gaitza desiatzekoak, hor hitz aurrean daukazue, ikusi nahi baduzue, hor dago. Eta gure helburuetako zen pixka bat orain arte egon den mitorekin haustea, euskaraz ez dagoela biraurik, euskaldunok juramentuka hasi nahi dugularik, beti erderazko birauak eta zakreak ibiltzen ditugula, eta hori neurri batean egia da, baina egia da baita ere euskaraz gauza asko daudela, hemen agertzen direnak hain zuzen ere,
gehiago ere badira, bildu, denak ez ditu bildu. Eta, bueno, mito hori nobaitere baztertu nahi genuen, ezta? Kultur arloaren ikasturte honetako martxa oraindik ez da agortu, baina irutu zaigu egoki izan zitekela gain begirada bat ematea. Eta honela urritik hasita udazkenean bitarte, zer aditu genuen ale batzuk berriz zabaldu eta hortxe topatu ditugu honako atal honetara ekarritako gaiak. Kultur arloa hemen Euskal Herri Irratian Eusko Ikaskuntzarekin batera egiten dugun lana da.